Orain prestatu izan dut antolakuntza prozesu bat, kontuan izan da dekretu edo hainbat protokolak, bai Injubekoa eta bai Eusko Jaurlaritzakoa, prestatu izan dudana da antolakuntza prozesu bat, ez? Batez ere koordinadoreek kontuan izateko zein gauzak egin beharko dituzuen jarduera baino lehen, zeintzuk bitartean eta zeintzuk gero. Orduan, jarduera baino lehen, barne mailean ze dugun, ez? Taldearekiko, begiralde taldearekiko. Landu beharko izango dugu gure begiraloekin jarduera garatzeko barne konpromiso bat, ez? Ez bakarrik sinatuta, batez ere begirale guztiok konpromiso bat hartu beharko izango dugu begiralo gisa uda honetan jardun nahi baldin badugu zeintzuk izango direzen segurtasun neurriak, protokoloak irakurri, nolako izango den uda hau barneratu eta konpromiso hori hartu, ez? Orduan, horretarako mundu guztiak formatu izan beharko da, bai segurtasun formakutxetan eta koordinadore gisa baldin bat zabiltzate formakutxa honetan, ez? Legearekiko neurriak nolakoak direzen jakinarazteko. Barne mailan ere, erakunde bakoitzak bere voluntariontzako prestakuntza plana aurkeztu behar izango dute, ez? Begirale talde bakoitzak, COVID-aren aurrean dagokiona eta prebentzio neurriak bideratu beharko dituzue dokumentu batean, ez? Eta baita ere, bueno, erabili beharreko prebentzio neurriak, maskarilla, hidrogelak eta bar. Uda bakoitzean izan ditugun beste esparru batzuk. Norberaren dokumentazioa antolatu, ez? Bai titulazioa aldundiari entregatu, aseguruak, istripu aseguruak, eta segurtagiri negatiboak ere, orain artekoa, berdin-berdina. Programazioari begira, jarraibide eta neurri higienikoak nola bideratu beharko izango ditugun, eta familiekiko, eta bai begiralekiko, eta bai aurrekiko nolakoak izango diren gomendioak kontuan hartu, ez? Agian izango da denbora handia propos bat aurrekin lantzeko eta ezitzeko zeintzuk izan beharko direzen gure segurtasun neurriak kontuan izateko. Bale, eskatu eta tramitatu beharko duguna, ez? Espazio itxietan edo eta espazio publikoetan jarduerak egiteko eskubide baimena, hau da, nik nire herrian, nire herriko plazan, nire taldeak jardun nahi baldin badu nolabaiteko tailerra herriko plazan, udaletxari eskatu beharko izango diot espazio horren baimena, ez? Eskubidearen baimena. Baita ere espazio itxietan, nik polikoliodegi bat erabili nahi baldin badut gauza bera. Udalari eskatu beharko diot eskubiden baimena. Zer gehiago, jardueraren aurretiazko komunikazioa, ez? Bai esan dudan ez lehen, familiekin landu beharko dugu nolako izango direz segurtasun herriak, nola moldatu izan dituzuen zuen jarduerak uda honetara, begirale guztiek segurtasun herrietan formatu izan dela. Orduan, hori guztia eskatzen diguten dokumentazio bat izango da, baina baita ere familiei eskaini behar diegun informazioa izan beharko da. Batez ere, segurtasunez gure aurrak gure jarduretara ekartzeko. Eta gehiago, prestatu eta antolatu beharko duguna. Esan dudanez, garatu beharreko planen protokoloak, entitate bakoitzari moldatua, batez ere eranskin bat bi eta hiru, ez?
nolako izango diren gure jarduerak, nola izango den gure protokoloa, inolako desoroso edo egoera latxik ez eukitzeko, ez? Izena emateko prozesuak, nolakoak izango behar direz aurten? Onurazko izango da online bidez egitea, ez? Egoerari egokituta, agian badirez familiek online bitartez ezin direnak jardueretan izena emon, baina orokorrean beharrezko izango da online formatu batean gure ume eta gazte gure jardueretara apuntatzea. Kartelak eta informazioa, honekin batera segurtasun higienea, ez? Gure aktibitatean beharrezko izango da kartelak atxikitu edo kolokatu hainbat lekuetan edo bai bainuetan edo bai sarrera eta irteteetan mundu guztiari argi geratzeko zeintzuk izango direzen aurten euki beharko ditugun higiene neurriak. Eta bueno, erosketak ere, aurtengo material ezberdina, ez? Maskarak, hidrogelak, termometroak, oiezek bosgarren eta segigarren eraizkinetan agertzen direzenak, eta formakuntza, segurtasun formakuntzan ere kontuan izango dituztenak. Bale, hau ezik diren antolakuntza prozesuak lehen, ez? Aktibitatea edo jarduera baino lehen.